baloreak birziklatzeko kontutan izango dugu elementu hauek edo balore hauek. Parekidetasuna, askatasuna eta elkartasuna. Eolako birziklapena egiten badugu, zetako da, balortzeko pertsona eta talde kritikoak. Bueno, zer da nolabait birziklatu inbar duguna? Alde batetik, berdintasunaren ilusioa. Gaur egun, ba, emakumeek lortu dugu, hainbat gauza, esparru publikoan aritzea, hemen emakume pilia zaudete, hainbat karreretan, ja, igual, inkluso emakumea gara gehiago, ta, baina gero badakigu bretxa, hainbat bretxa hortik dauzela oraindik. Ez? Orduan, hori nolabait, bizibilizatu in behar da, ez engainatzeko, geure burua ez engainatzeko, eta gure ikasleak ez da. Ez? Birziklatu in behar dugu, esan nahi dut, berdintasuna izatea zer dan. Behar bada, inkluso eremu berberan gizon eta emakumeak egotia, horrek ez du bermatzen berdintasuna dagoenik. Porque berda, aukera berberak igual ez ditugu. Orduan, buelta bat eman behar diogu definizin hori, zer dan berdintasuna. Neutralitatea ere birziklatu in behar dugu. Ze ideia daukagu neutralitatearena? Askotan, engainosoa da, ematen dau, neutrala bagea, justoa garela. Beste engaino bada. Niek ez dut posizionatzen, ez naiz posizionatzen, eta ematen du justuena ni naizena. Eta ez, zeren errealitatea ez da neutrala. Gertaerak ez dira neutralak. Ordan, erantzunak ere ezin dira neutralak izan. Bai? Hau askotan intzuten da, komentario hau, izaten danian, beti neskak eta mutilak eta etzarete ateratzen binomio hortatik, dikotomia hortatik. Digo, eske abia puntu hartzen dugu gizartea nola ordenatzen gaiun, eta hori ezin dugu ahaztu. Naiz eta norbera igual momentu batzutan sentitu hainba gauzetzegun ze emakume eta zer esaten duzun emakume sentitzen hori, baina esaten duzu, zuretako emakume hori bada, ba, ni igual ez naiz emakumea. Zan nahi dut, naiz eta horrela ni ezin dugu ahaztu gizarteak horrela ordenatzen gaituela. Eta hori kontuan izan behar dugu. Orduan, pertsonaz aritzea, behar bada, bakarrik kontuan izan barik hori konfundietzen gaitu. Bai? Osea, pertsona eta hitz egitea momentu guztietan, horrek ez du esan nahi neutrala zarenik.